Okay. Kaixo, kaixo. Kaixo lagunak. Bai, arratsaldean. Zer moduz hor, etxean? Gu hemen, oso ondo gaude. Hori da, oso ondo gaude. Gaur? Oso, oso, oso ondo gaude. Beno, ni ondo nago. Baina Martin, gaizki xamar. Aizu, ospitala mesedez. Ze, istripua, ala? Bai, istripua. Autopistan, Durangon. Nola dago? Gaizki. Zer du? Kolpe handi bat buruan eta hanka utxita. Dena prest? Bai, hemen duzu bata. Gabon? Gabon? Kaixo? Hemen duzu sendagilea. Honek zer du? Besoa hautsita. Zer moduz, beso hori? Tira. Baduzu minik? Min handirik ez. Ederki. Eta horrek, zer du horrek? Buruan traumatismoa eta hanka utxita. Lotan dago, ez da? Bai, anestesia oraindik. Aizu, eta afaria? Berehala. Egunon? Zer modu zaudete? Gaizki. Zer duzu ba? Hau. Hori ez da ezer. Hemen duzu egosaria. Laranja zumoa, galletak eta kafesnea.
Eta laizter arte, Everly Brothers zuekin. Berriz ere botika hori? Hartu botika. Nik ez du gogorik. Hartu. Hartu. Eta zu, zer moduz? Buruan ez dut minik, baina hanka gaizki xamar. Ea buru hori. Ezo, hori nala non dago? Hoa azpian duzu. Ondo dago. Oso aurpegi ona duzu. Orain gozaldu. Eta gero, botika hartu. Aizu, baduzu tabakorik? Nik ez, baina Margarik bai. Nork? Erizainak. Kontuz, hemen tabakorik ez? Ikusi makusi, zer ikusi gauza bat. Zenbat letra du? Lau letra. Lau letra... Lau letra... Ogia! Ez. Atea. Ez ez. Atea ez. Zer da ba? Hanka. Lau letra... Hanka. Bost. Hanka. Hankak. Besoa. Bi beso. Besoak. Aurpegia. Aurpegi beltza. Sendagilea. Sendagilea. Bi sendagile. Erizaina. Erizaina. Bi erizain. Istripua. Istripua. Istripua undia. Irudia. Irudia. Dirua. Diru asko. Diru asko. Iluna. Argia. Urdin iluna. Urdin argia. Lehen. Orain. Gero. Lehen. Orain. Gero. Zen? Ardorik? Ez dut gogorik. Baino bat? Orain?
Ez, ez dut gogorik. Ajedrez partida bat? Ez, orain ez dut gogorik. Zer da? Ardoa, zer du ba? Oso txarra dago. Aixun? Ohean. Ohean? Zer du ba? Gripea. Zer du ba? ¿Qué tiene, pues? ¿Ves el sopa? Es que ricasco. ¿Berri eres tú? Auchi. Auchi. Hautzi! Ekarri giltza. Ekarri. Ekarri. Atera. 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 Indarra. Indar gutxi. Indar haundia. Hemen dago bingoa. Eta dirua, non duzu? Hemen dut. Karteran. Asko ez, baina. Arratsaldeon, karneta mesedez? Bai. Lekurik badago? Bai, badago. Kaixo, hemen gaude berriz ere. Bingoan gaude, baina diru gutxi dugu. Hemen duzue. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hontxo, zuek ere hemen? Bai, gu ere hemen gaude. Etorri. Exedi aulki hauetan.